Ongi etorri, Zarauzko udalaren izenean, Parekidetasun departamentuak antolatzen duen indarkeria matxistari buruzko laugarren jardunaldi hauetara. Laugarrenak dira, aurreko edizioetan landu dugu salaketa, bigarrenian gizonen papera edo gizonen jokaera indarkeri matxistaren aurrean, joan den urtean seme alaben egoera indarkeri matxistan, ze jakin badakigu seme alabak kasu guztietan biktimak direla, eta aurten gure hausnarketa egin nahi izan dugu komunikazioaren inguruan. Komunikabidei buruz, baina ez bakarrik, ze oso garrantzitsua da alde batetik komunikabideetan profesionalak direnak, zer eta nola komunikatzen duten, baina nik uste dut eragile guztion kezka izan behar dela, gurea behintzat bada, ze guztiok hitz egiten dugu gai honen inguruan, komunikabideetan eta hainbat mediotan, eta garrantzitsua da hausnarketa hori egitea, zer esaten dugun eta nola esaten dugun, bai komunikabideen aldetik, bai sare sozialetan ere bai. Gai hau jorratzeko antolatu ditugu jardunaldi hauek eta hiru pertsona, hiru aditu gonbidatu ditugu gurekin hausnarketa hau egiteko. Pentsatzen dugu hausnartzea gure lanerako ezinbestekoa dela, ze gure erabakiak eta egiten ditugun prozedurak eta gauzak ezagutzan oinarrituta egon behar direla. Horregatik antolatzen ditugu jardunaldi hauek, hausnarketa egiteko, beste profesionalekin konpartitzeko baita, eta horrekin hasiko gara jardunaldi hauetan komunikazioaren inguruan. Gure gonbidatuak dira Samara Belte, gurekin orain nirekin dagoena, lehenengo izaria izango da, bigarrena Estibali Linares izango da, eta hirugarrena Jose Mari Calleja. Baita Virginia Imaz, payaso profesionala, Oiulari Klon antzerki taldearen sortzailea, eta itxiera bezala egingo du bere laburpentxo bat, ez dakit etorri den, hain zuzen ere. Ziko gara Samara Beltekin, bera kazetaria da, idazlea, eta ikerlaria Euskal Herriko Gizarte eta Komunikazio Zientzien Fakultatean. Berak gaia aztertuzun 2016an, La Manada kasuaren arabera, liburu batean, nik sinesten dizut liburua idatzizun, honen hausnarketa bat egin zuela, orain kontatuko digu. Beraz, berarekin uzten dizuet, ni jaitsiko naiz, bera erosoago egoteko, eta ni ere bai. Egunon, eskerrik asko, astearte goiz buruzuri baten, ez asteazken goiz buruzuri baten honea goraino etortzeagatik. Gloriak aipatu duen bezala, ofizioz kazetaria naiz, baina gaur egun ikerlari nabil eta bereziki diskursoaren analisia eta diskursoen eremuan eta egiten dut lan. Hain justura interesatzen zaitelako gizartearen eta hizkuntzaren arteko harreman hori, edo bereziki nola gizarteko botere harremanak erreproduzitzen diren baita ere hizkuntzaren bidez, eta hau izan daiteke alde batetik komunikabideetan, baina baita ere gure eguneroko elkarrizketetan, sortzen ditugun bestelako mezuetan, eta noski baita ere instituzioetan edo justizian, ez? Orduan, hitzaldiaren gaia, pixkate horren bueltan antolatu dut, ez? Nahiko nuke ordu bete hontan, fokoa jarri, hain justure bistakoa ez dan indarkeria mota horretan, ez? Baiziketan nolabait indarkeria matxista bisiblearen azpilan dauden egitura kultural horietan. Eta horrekin pixkat hurbildu bortxaketaren kultura deitu hori zaion horretara, ez? Hasteko uste dut garrantzitsua dela gure burua kokatzeko ulertzea indarkeriak zenbat alderdi desberdin izan ditzaken, ez? Pentsatu dezakegu indarkeria matxistarengan poliedro bat bezala edo kasu honetan piramide bat bezala, ez? Hainbat aurpegi edo nahiago baldin baduzue hainbat geruza dauzkana. Goian hango litzateke, bistakoena dana, ez? Guk eraso bezala identifikatze duguna, izan daitekena indarkeri fisikoa edo ahozkoa, intimidazioa, nolabait ikusgarria edo ukigarria den hori, ez? Baina azpitikan izango lituzke gutxienez beste bi geruza, izango liratekenak alde batetikan, bigarren maila hortan ikusten dezutenez,
indarkeria kulturala edo deitu diotena, bakoitzak bere deskribapena izango du, ez? Baina, nik bere izteko pixkat horrela kategorizatu ditut. Indarkeria fisikoa, indarkeria kulturala eta egiturazkoa. Indarkeria kulturala osatuko lukete erasoa bera edo indarkeria justifikatzen edo naturalizatzen edo legitimatzen duten diskursoak, ideiak, balioak, topikoak, aurreiritziak, iruditeri partekatu horiek baita ere, ez? Azkenean, gure motxila kulturala osatzen duten elementu guzti horiek. Eta azpilan, egongo litzateke pixkate dena baldintzatzen, egiturazko indarkeria bat, ez? Patriarkatua ditze diona, emakume eta gizonen arteko botere desoreka, ez? Hor, sartuko lirateke, adibidez, espazioaren erabilera, ez? Nor atera daiteken lasai kalera eta nork hartu behar izaten ditun neurriak, ez? Edo noren hitzak benetan daukan boterea eta norenak ez zenei siniste zaion autonomia ere hor sartuko litzateke, ez dena dauzkan baliabideak buru jabe izateko eta zenek, ez? Eta horrek zer eragin daukan gure buruan daukan pertzepzioan edo gure osasun psikosozialean, ez? Funtsean zein bizidan benetan indarkeria sufritzeko bildurrez eta zein ez. Eta, hiek izango lirateke nolabait benetan oinarrian dauden galdera horiek eta hortikan abiatuko genuke gure analisi guztia, ez? Niretzako oso garrantzitsua da, poliderrikotasun hau buruan eukitzea, indarkeriari buruzko edozein analisi iterakoan, ez? Bestela arriskua delako bakarrikan gelditzea ikusgarria dan horretan, eta nolabait ahaztea, momentu horretan eragiten nahi dian bestelako indar eta faktore guzti horiek, ez? Gu kasu honetan, aztergai daukagun gaia, kokatuko litzateke bigarrengo maila honetan, ez? Indarkeria kulturalean, azkenean, indarkeria fisiko hori sostengatzen eta behin eta berriro erreproduzitzen duten balio eta iruditeri guzti horietan. Adibide oso simple batzuekin hastearren, adibidez. Lagun batek edo gertuko batek jakinarazten baldin badigu eraso bat sufritu dula bezperan, demagune jai giro baten, gauez, bakarrik, ez dala oso ondo goratzen behar da pixkatetan da zegolako, horrelako egoera nahiko hiko bat, eta gure lehenbiziko reakzioa baldin bada galdetzea, baina zeite zenun ordu behietan bakarrik hor, konturatu gabe, askotan hau oso inkontzienteki edo oso naturalki ateatzen zaigu, oso ikasita daukaulako horrelako reakzio bat, baina horreiten nahi geana da indarkeria hori naturalizatu. Ulertarazten nahi gea, espazio horietan eta jokabide zehatz batekin, horrelako zerbait gertatzea nahiko ohikoa izan daitekela. Eta ondorioz, eraso hori gertatzeren ardura, neurri baten biktiman gain jartzen nahi gea, ze, klaro, jakinda hori gertatu daitekela, eta hori dola ondorio naturaletako bat, horren aurkako neurriak hartu behar dituna biktima da. Horrelako egiturak erabat ikasita dauzkau eta gure kulturan oso errotuta daude, ez? Edo izan daiteke baita ere, komunikabideetan askotan topatze ditugun horrelako txasi azalpenak edo, eraso bati bere logika eskaintzeko. Eta horri izan daiteke adibidez esatea erasotzailea kanpokoak ziala, hori askotan ateatze da. Edo bilatzea erasoaren arrazoiak bestelako faktoreetan, biktima erasotzailearekin Tinderretik gelditu zala adibidez, parke batean elkartu ziala, horrelako gauzetan jartze baldin badugu fokoa, azkenean erasoari ari gatzai horrelako logika bat bilatzen, neurri baten naturalizatzen dula. Benetan jarri beharrean fokoa berezko kausetan, dala, violentzia dala, azkenean egitura eta botere egitura guzti horri eusteko oinarrizko tresna eta violentzia matxistak dazkala askotariko adierazpenak eta gaina behin eta berriro erreproduzitzen dela historian zehar eta espazio guztietan, eta batez ere hortik handatu dela ezainbeste zirkunstantzia partikularretatik eta areta gutxio sufritzen dutenen jokabidetik, ez? Orduan, bortxaketaren kultura da, azken aldian desente orokortu dan esaldi bat, niretzako mereziduna buelta batzuk ematea, ez? Bestela batzutan horrela esaldi batzuk orokortze dira, baitaren mugimendu feministan barruan, eta baino ez gara beti jartzen pentsatzen ze esan nahi dugun horrekin, ez? Orokorrian horrela definitu izan dugu bortxaketaren kultura, ez? Indarkeria legitimatzen, justifikatzen eta naturalizatzen duten diskurtso ideia, balio eta irudien multzoa, pixkate horrela oso modu orokorrean.
diskurtsoa esaten dugunean, askotan imaginatzen dugu nolabait egituratutako hitzaldi publiko bat, baina, kasu honetan diskurtsoaren ulerkera orokorrago bati buruz aigea, ez? Izango litzateke, esan nahi badaukan edo zein adierazpen multzo, ez? Izan daiteke edo zein testu, albiste, komentario, eta noski baita ere adierazpen publikoak. Eta iruditeri horiek, ingo lioke referentzia, pixkate gure kulturan edo gure gizartean partekatzen ditugun referentziei, ez? Nolabait imaginario kolektiboa edo izango litzatekena. Gure memoria kolektiboan pixkat hiltzatuta gelditzen diren elementu horiek izango liratekenak, ez? Gertaerak eta izenak, simboloak eta figurak. Zergatik diogu diskurtsoak, ideiak, balioak, estereotipoak eta hizkuntza doazela lotuta. Askotan elkar elikatzen dutelako. Alegia, gure gizartean nagusiak diren diskursoek orokorrean gizarteko estatu quoa, ez? Gizarteko eredu nagusia reproduzitzeko joera daukate. Eta hemen sartuko lirateke, ikuspegi feminista batetik egiten ez dian diskurso gehienak. Alegia, guk ez baldin baditugu kuestionatzen gure sortzen ditugun mezu horiek, segurenik reproduzituko dugu aldez aurretikan ikasita eta barneratuta daukagun motxila kultural guzti hori, ez? Eta motxila hori dago oso kargatuta aurre iritzi eta topiko eta estereotipo patriarkalez. Orduan, hori kuestionatzez ez deun bitartean oso zaila ingo zaigu benetan bestelako mezuak sortzea, ez? Eta honek balio du hizkuntzakin lan aite deun ontzat, baina baita ere eguneroko elkarrizketetarako, ez? Izan daitezke adibidez, lehen jarri deun adibidea, ez? Baina zeitezen un ordoietan bakarrik, baina izan daiteke ere horrelako arau sozial oso simple bat, ez? Esaten diozunean horbaiti, baina nola zoaz horrela jantzita provokatzen zoaz, edo norbaitetaz gaizki esaka eske horri berotzea gustatzen zaio, ez? Horrelako komentario simpleetan, gehiagik kuestionatzen ez ditugunetan, aigera iruditeri oso bat erreproduzitzen zerikusia daukana injusture, violentzia sexista eta kasu honetan sexual horren normalizazioarekin. Eta badakidan ez oso teoriko eta oso abstraktua izaitela gelditzen aurkezpena, saiatuko naiz hemendik aurrera ilustratzen nahiko gertu gelditu izan zaigun kasu bateko adibideekin. Izan zala 2016ko San Ferminetan gertatutako taldeko bortxaketaren harira. Hemen ekarri dute beste albiste bat, baina salbuespena izango da, eta hortik aurreako adibide gehienak Iruñekoak izango dira. Diskurso patriarkalei buruz hitz egiten dugunean, garrantzitsua da kontuan hartzea erasoa salatzen den momentutik aurrera beti sortzen dela erasoari buruz eta ondorioz indarkeria ulertzeko bi moduren edo bi narratiben arteko talka bat, ez? Eta narratiba nagusiak edo patriarkalak orokorrean izango du joera indarkeria salbuespen bat bezala irudikatzeko, ez? Mezu patriarkalak beti esango dizu indarkeria dela gutxien arteko arazo, ez? Eta beti arazo pribatu bat, erasotzaile, nolabait inorreko ondo ulertu ezin duen erasotzaile baten momentuko bihozkada baten edo akatsa handi baten eta berekin gurutzatzeko zorte txarra izan duen biktima baten arteko arazo bezala irudikatuko digu, ez? Eta aldiz horri kontra jarrita litzateke irakurketa feministagoa esaten duna, ez indarkeria azkenean mekanismo orokortua dela gure gizartearen oinarrian bertan dagona eta injusture gizartearen ordenamentuari eusteko funtzioa daukan tresna badala, ez? Eta ondorioz azaleratuko dela gure bizitza sozialeko esparru gehienetan, ez? Modu ikusgarriagoan edo sutilagoan, baina beti hor dagoela. Espaldin bada fisikoa izan daiteke behintzat indarkeria sufritzeko mehatxua baita ere, ez? Eta gero joango ga ikusten hori zenbateraino dago benetan arrotuta gure eguneroko funtzionamentuan eta kulturan. Funtsian, narratiba patriarkalak egiten duna da feminismoak planteatzen duen autokuestionamentutik ihes egitea, ez? Eta orduan bilatzen ditu fokoak benetan egiturazkoak ez diren elementutan, ez? Eta orduan askotan erabiltzen den mekanismo bat izango litzateke adibidez biktima bera kuestionatzea edo gertatu zaionaz kulpatzea, ez? Eta hor izango genuke hor jarri dezuedan adibide hori, ez? Uste dut Diario de Navarrako azal bat zala.
hilketa matxista baten albistea ilustratzeko irudia eta batez ere titularrean ekonokarreta jartzea, ez? Eta da, se negó a denunciar 2 veces a su marido, 2 aldiz egin zionuko bere gizona salatzeari. Horrekin alde batetik horrelako esplikazio naturalizatzaile bat ematen du hil egin dutelako, eta aldi berean ardura edo karga biktimaren gain uzten du, ez? 2 aldizuko egin baldin bazion, nolabait akatsa berea izan dela ulertarazten digu, ez? Beste ohiko ihesbide bat edo izan ohi da erasotzailea edo humanizatzea, besteak beste biktimaren kuestionamendu hori indartzeko, edo alderantziz eta goikoago izaten da batez ere zigorrak jarrita egoten dianean da erasotzailea demonizatzea. Erasotzaileetaz askotan egiten ditugu karakterizazio oso muturrekoak, ez? Oso munstroak balira bezala erretratatzen ditugu, prentsa baina gure buruan baita ere, ez? Askotan erasotzaileak arazoak zeuzkan, ez dakik nolako arazoak, baina askotan da edo eroa. Edo da kanpotarra. Zentzu askotan, ez? Askotan nabarmentzen da bere jatorria, baina izan daiteke politikoki ere kanpotarra, eta hori Iruñeko kasuan adibidez, funtzionatu zuen ere neurri baten, jende batentzako, ez dut esango lasaigarri, baina logika bat eskaintzen zion jakitea erasotzaileetako bat guardia zibila eta bestea militarra zala, ez? Besteak beste, indar armatuekin orokorrean kolektiboki izan ditugun esperientzien ondorioz, jende batek esan zulako, ze espero dezu, ez? Hori te dute guardia zibilek eta militarrek, Eta ematezun horreia esplikazio lasaigarri bat eskaintzezula, ez? Eta alde batea utzi gabe, seguruenik gorputz armatuetan biolentziaren erabilera nola legitimatzetan, eta uste dut horrek seguruenik beste analisi bat eskatzen dula, baina guri interesatzen zaiguneako argumentazio horrek bakarrikan funtzionatze du nolabait fokoa desbideratzeko eta batez ere lehen esaten duen autokuestionamendu hori urruntzeko, ez? Erasotzailea bestea dan bitartean ez gera arduratuko gure inguruan funtzionatzen duten egitura horiek kuestionatzeaz. Da nolabait jarrera erosoena edo gai hauei begiratzeko. Eta beste mekanismo bat askotan erabiltzen dana eta prentxan ere askotan erreproduzitzen dana da erasoaren arrazoiak momentuko zirkunstantzia berezietan bilatzea, ez? Eta orduan berdin du zer gertatu dan eta beti egongo da horrelako esplikazio bat, edo biktima zeolako zegoen lekuan, intzulako intzuna, etzulako egin behartzuna. Edo Sanferminetako kasuan, Sanferminak dialako, ez? Ematezun horrekia horrelako esplikazio logiko bat eskaintzezula gertatutako hai. Oain jasartuko naiz pixkat hori, Sanferminetako kasuko adibideak eta komentatzea, argitu nahiko nuke ez, hain justure salbuespentzat detelako, ze hori da pixkat liburuan aritik eta ez, planteatzen den lehenbiziko kontraesana zergatik kasu zehatz bat aztertu, benetan esatu deunean indarkeria orokorra eta sistemikoa dela, ez? Hain justure horregatik, ez pentsatze detelako Sanferminetako hainondik inoa salbuespena izan zalako, baina irutze zaitelako adibide bat oso erabilgarria dana, hain justure oso agerian utzi zitulako nolabait indarkeriaren espresio eta geruza desberdin guzti horiek, ez? Eta sortu zalako material pila bat, hasteko dalako referentzia oso konpartitu bat, eta ondorioz nolabait denok sentitu gaitezke nahiko errex implikatuta eta apelatuta horri buruz hausnartzeko eta pixkate eztabaidatzeko, baina baita ere sortu zalako material pila bat aztertzeko aukera emate diguna, sententziak oso publikoak izan zian, irakurketa feministak eta aldarrikapenak baita ere, prentsa pila bat produzitu zen, orduan, hor dazkago adibide asko balio digutenak hain justu ere diskursoan analisi horiteko, ez? Eta ikusteko nola hizkuntzaren bidez ere reproduzitu daiteken matxismo guzti hori indarkeria fisiko hortaz harago. Orduan, hasiko naiz alde batetikan epaiketan ateatako argudio batzuk pixkataletzen eta gero salto ingo dut komunikabidetara, ez? Eta edabidek intzuten koberturara. Lehen esan duten bezala, erasoa salatzen den momentutik aurrera bataila nagusia da sinesgarritasunaren ingurukoa. Eta bereziki hori izango da biktimak aurre inberko dion prozesua edo erronka, ez? Nola neurtzen da sinesgarritasuna? Hori da galdera klabetako bat.
batez ere horrelako bortxak eta mota hauetan, biktima danean gaina lekuko bakarra, bere ardura da eta behai tokatzen zaio gertatu zitzaiona, benetan horrela izan zela demostratzea, eta hori gaur egun orokorrean neurtzeko irizpide bakarra da bere sinesgarritasuna neurtzea. Alegia, beha konfrontatuko da behin eta berriro kuestionamentu berdinekin, eta nolabait egituratu beharko du diskurso bat, baina ez bakarrekan diskurso bat, baizik eta baita ere rol bat, eta rol oso korporal bat, epaileen begietan, eta epaileak kasu honetan izan daitezke epaileak epaitegitakoak, baina baita ere gizartea eta iritzi publikoa, epaile guzti horien begien aurrean sinesgarria agertzeko. Orduan, ez da egia erasoa bera dela epaitzen nahi dana, baizik eta epaitzen nahi gana da biktimaren sinesgarritasuna, eta hori ikusi daiteke, adibidez, San Ferminetako auziaren kasuan bezalako sententzietan, ez? Kasu honetan, atea dizkizuet bi adibide, goratuko zeate, sententzia uratea zanean, sententziak bi atal bezala zauzkan, ez? Hiru epailek osatzen zuten epaimaia, biek sinatu zuten sententzi nagusia, ondorioztatzen zuna jatorrizkoan abusua egontzala eta horregatik zigortzen zituna erasotzaileak, eta gero zen boto partikular bat, nun hirugarren epaile batek bere desadostasuna adierazten zuen sententzia nagusi horrekiko, ez? Eta eskandala handia sortu zuen boto partikularrak, eta egia da oso eskandalagarria zala, gutxi gora bera zalako erasotzaileen defensako idatzia reproduzituta bere hortan, ez? Eta gero sartuko geha hortan, baina niretzako hori bezain kezkagarria gutxienez da sententzi nagusiak ere bazeuzkala horrelako kutsu matxista pila bat lerro artean eta batzutan oso modu esplizituan irakurri zitezkenak, ez? Eta hori da azkenean nolabait egia juridiko bat ezarrizun sententzia baita ere, ez? Eta, ekarri dizuet horrelako adibide bat, lehenbiziko, ezkerreko pasarta izango litzatekena, ez? Hau da, sententzia nagusiko parrafo bat esaten duna, nire itzulpena da, salatzailearen izaeraren ezaugarri nagusia da animatua, espontaneo eta ausarta izatea. Kasu honetan biktimai buruz da. Pertsona arteko harremanak abiatzea gustatu ohi zaio. Bere burua gutxiago kontrolatzeko joera dauka, eta horregatik akats gehiago egitekoa. Gertakarien garaian, bere bizitza sexualaren hasieran zegoen. Sekula ez zuen izan taldeko sexu harremanik, ez da pertsona ez ezagunekin ere, eta inolaz ere zuten bidean aletik penetratu. Ez zeukan desegonkortze psikologikoko aurrekaririk. Hau irakurtzen duzu, eta pentsatze duzu, informazio guzti honek zertarako balio dugu eraso izan den ebaluatzeko. Da, parrafoa sartuko balute bezala, biktima bizidan etxea deskribatzen, ez? Imaginatzen zute sententzia batean horrelako parrafo bat, biktima bizida 80 metro karratuko etxe baten. 2 balkoi dauzka eta sukaldea eta sala oentxe elkartu dituzte obra batekin. Ez digu ezertarako balio, eta kasu honetan ere biktimaren izaerai buruzko datu guzti hauek benetan erasoa izan den edo ez ebaluatzeko ez digute balio. Ze funtzio betetze dute? Honen bidez, biktimaren sinesgarritasuna ebaluatze dela, eta ebaluatze da neurri baten beretaz sortze dalako horrelako irudi bat, kasu honetan bere alde jokatze duna, pertsona normalarena. Baina, klaro, galdera da, eta bestela izan balitz, alegia, izan balu bestelako bizitza sexual bat eta gustatuko balitzaio bestelako sexu praktika batzuk itea, edo izan balu desegonkortze psikologikoko aurrekaririk, ez dakit, depresio bat aldez aurretik euki izan balu, guzti horrek bere kontra jokatuko luke? Gutxiago, sinesgarretasun gutxiago aitortuko litzaioke, seguruenik bai, edo hori pentsazten du behintzate horrelako diskurso batek, ez? Orduan, horrelako argumentazioz beteta egote dira epaiketa hauek zergatik, gaur egun oraindikan dagoen mekanismo bakarra egiazkotasun edo sinesgarritasun hori neurtzeko oraindikan begira daudalako, ez? Eta gero, beste aldean dago nolabait, boto partikularrak islatzezun deira da hori, ez? Dia dela nolabait, topiko patriarkal eta matxisten bilduma bat egia esan, ez? Eta orduan, gutxora era boto partikularra esata datorrena da, neskak berak bilatu zula harremana, eta gero ez zitzaiola gustatu, ez zela gustua galditu, eta horregatikan salatu zula. Pixkat despetxoaren, juntatze dira hainbat topiko, ez? Baina, irakurriko dizuet. Bere ustez, gertatu zana izan zen, sexu harreman kaskar eta emozionalki traumatiko bat. Emakume bakar batek 5 gizonekin eduki duena. Odolean litroko gramo bat baina handiagoa den alkoholtasa batekin,
eta emakume azkaratzen bakarrik eta erdi biluzik utzita amaitzen dena. Eta horrez gain, telefonaren lapurreta ere gertatu zen. Horre guztiak azalpen bat eskaintzen du haren egoera emozionala ulertzeko. Harreman hura izateari uko egin izan ez balio ere. Nolabait boto partikularrak eta defensaren argumentazioak asko aprobetxatzen dute gizartean bestela ere nagusidan ikuspegi bat. Alegia, bere alde daukateia, lehen aipatu dugun motxila patriarkal guzti hori. Eta hori, aktibatzeko inolako beldurrik ez daukate eta gaina aprobetxatzen dute kontzienteki, ez? Eta orduan, ateatzen dira argumentazio hortan, biktimaren sinisgarritasunari kalte egiten dioten, horrelako iruditeria guzti horiek. Aktibatzen da provokazioaren edo provokatzailearen topikoa, ez? Eta horrek zer ikusia dauka, ikasita daukan horrelako estereotipo batekin esaten duna biktimak batzutan bere erasotzailea seduzitu dezakela. Edo emakumeek sexua manipulaziorako erabiltzen dutela. Edo baita ere despetxoarena, ez? Nolabait, nahi zuen, baina etzan guztua galditu eta horregatikan kalte egiteko salatu du. Gauza guzti hauek ez daude esplizituki ahoskatu beharrik ere. Hainbesteko indarra daukate gure kulturen eta hain ikasita dauzkaun irudiak dira askotan nahikoa dela hitz bat erabiltzea eta guzti hori berriro aktibatzen dela, ez? Eta kasu hontan, parrafo hontan despetxoaren ideia oso garbi ikusten da, ez? Eta bada hori horrelako epai bat, emakume txarrarena nolabait, ez? Emakume onaren eta txarraren arteko edo esan da emakume onaren eta putaren arteko bereizketa hori da nolabait gure kulturaren oinarritako bat, ez? Emakumeen rolei buruz eta pentsatzen ari ganean. Eta emakume txarra edo puta kasu hontan da edo zein transgresio egite duen emakume bat, ez? Nolabait ezarritako bidetik ateatzen ez dana, eta ezarritako bidea da, adibidez odolean litroko gramo bat, baino gehioko alkohol tasa bat ez edukitzea, ez? Orduan horrelako gauza danak bihurtze dira azkenean epai ere gure diskurso horietan. Hizkuntzai buruz ari gehala. Kasu hontan, alde batetik handau, eta justizia patriarkalai buruz ari ganean, alde batetik handau prozedurazko galdera hori, ez? Nola epaitze da, ze begiradatatik eta nola ebaluatze da delituaren edo salaketaren egiazkotasuna. Eta gero da, beste alderdi bat, baita ere oso linguistiko dana, dela legeak nola daude redaktatuta, ez? Naiz eta ez da hau bakarrikan fokopean jartzen duguna. Baina San Ferminetako kasuaren aritik, nolait protesta handiak eragin zituen gaietako bat zan, hain justure, jende asko lehenengo aldiz gelditu zitzaiola, nahiko modu agerian, adibidez, zigor kodeak bereizten zitula bi bortxak eta mota, ez? Eta bereizten zitula erasoak eta abusuak. Hau gutako askok ez doenekin behar bada gaian dabiltzanak eta zuzenbidekoak oso normalizatuta zeukaten, eta gehiago da geroa jakin daula egunero legislatze dela eta egunero epaitze dela kasu hortan bezala. Baina mundu judizialare, gehienontzat nahiko mundu hermetikoa danez, orokorrean ez dakigu, ez, hor gertatzen den. Eta kasu hontan, hain mediatikoa eta hain agerikoa izan zanez, lehenengo aldiz gelditu zitzaigun begien aurrian. Eta nahiko interesantea da gehia esan legeak nola argudiatzen duen bereizketa hori, sexu erasoan eta abusuan artekoa. Desberdintasuna funtsian da legean arabera erasoan erabilidala indarkeria esplizitu bat edo intimidazioa berdintze dituna, erasoa bera gauzatzeko eta abusuan ez dela erabili. Bereizketa hau oso tramposoa da eta ikuspegi feminista batetik ez daukainolako zentzurik. Guk badakigulako, eta gaina delituen tituluak izena du sexu askatasunaren aurkako delitua. Zuri askatasuna aurratu baldin badizute, inposaketa bada definizioz, ondorioz hor biolentzi bate onda, ondorioz astekoia kontraesankorra da esatea sexu askatasunaren aurkako delitu badala, baina gero argumentatzea horrez dela biolentzirik egon, ez? Baina gero hortaz aparte, hitzek badokate horrelako konotazio sorta bat, ez? Eta bereizketa honek, hau libururako oso azaldu zian Adela Asuak, horrela perspektiba historiko baten, ez? Eta berak esplikatzezun, honek zerikusia dauka bortxaketak ulertzeko aspaldiko modu batekin, ez? Eta oraindikan zigorko de frankistan ere oso modu esplizituan agertzen zen biolazio delitua zala, gazteleraz, yacer con mujer honesta en contra de su voluntad. Eta horrek oso modu garbilan erakuste du oraindikan erasoak ulertzeko dagon moduan oinarrian dagon antolaketa hori, ez? Alde batetikan bereizte dulako zer da mujer honesta. Sartzega berriro ere,
normalian zan ezkonduta zeon emakume bat, edo aitaren, familiaren babespean bizi izana, eta nahiko resistentzi jarrizuna. Osa, espero zitekena, etzula horrelako ezer provokatuko, edo etzula horrelako ezer nahiko. Eta hori izan bakarrikan erasoa. Eta gainerako bortxaketa guztiak, askoz normalizatuago zeuden testu ingurutan gertatze zianak, izan ziteken edo etxeko jauntxoek neskame egite zizkietenak, edo eskoletan, elizetan gertatze zianak, edo baita ere, gerretan ere erabiltze dira, bortxaketak dominaziozko delitu bezala, bestearen bandoko emakumeak bortxatzen direnean, eta hori edanak zian abusuak. Baina abusuak, klaro, beste konotazioa dauka, abusuak esan nahi du, orokorrean onartutako harreman baten itedezun gehiagikeri bat. Abusatzea, alkoholaz abusatzea da, alkohol gehiagi hartzea, ez? Konotazio hori ere badauka, erabili dezakezu, baina gehiagi erabiltza baldin badezu, baia pixkat pasaintzea, ez? Baina hori edanak etzian erasotzat jotzen. Eta orduan bereizketa horrek oraindikan badauka ere horrelako oi hartzun bat. Konturatzeko askotan hitz bateko bakarrikan zenbateraino berraktibatu dezaken horrelako iruditeri oso bat. Eta komunikabideen rolei dagokionez, pixkate salto ina bereziki jardunaldi hauetako gaira, nahi garrantzitsua iruditzen zait baita ere pixkate esplikatzea justizian bertan nola sustatzen dian diskurso patriarkal hauek askotan foko jartze duelako komunikabideetan, eta da komunikabidek boterea handia daukatela, baina ez dugu aztu behar komunikabidek askotan elite politiko eta baita ere botere guneetatik iristen dian diskursoak askotan reproduzitze dituztela, ez? Filtro handiri gabe. Eta hortan ere behaien ardura badao. Baina aztu gabe botere gunetatik sortze dian diskursoak behaiek ere askotan oso patriarkalak diala, ez? Inorrei ardura ikendu gabe. Orduan, komunikabidek nola laguntzen dute, ez? Munduaren ikuskera patriarkal hau zabaltzen. Hainbat mekanismo daude, ez? Nik uste eta askotan, ez hainbeste borondate txarragatik, baizik eta askoz gehiago interes faltagatik, ez prestakuntza falta batengatik, ez? Feminismo gaietan. Eta gehiagioz kuestionatzeagatik emandako egiturak eta ikasitako diskursoak kazetari askok eta komunikabide askok bere hortan bolkatze dutela ikasitako motxila patriarkal guzti hori, ez, behaien testutan. Eta ondorioz erreproduzitzen diala gu gure egunerokoan ere dauzkaun lehenengo reakzioiek, ez, lehen esan detena adibidez momentuko zirkunstantzietan bilatzea erasoaren arrazoiak hori komunikabidek askotan ite dute, ez? Eta kasu honetan ezkerrekoa da uste dut El Paisek ateazun artikulo bat 2016ko San Ferminetako kasuaren arira. Eta momentu baten dio kazetariak. San Fermín, que volvería a perder la cabeza si comprobase que la imagen de su fiesta es la de una joven semidesnuda, a hombros de alguien y cuyos pechos son amasados por decenas. Berriro aktibatzen ari gara horrelako diskurso naturalizatzaile bat esate duna, baina eske hau da San Ferminen irudia. San Ferminak hau dira eta erasoa gertatzen dira, eta nolabait festa honek eskaintze du horrelako terreno bat, horrelako gauza gertatzeko, ez? Noski hau gero realidadean ez da, alde batetik iskutarazten ditu bestelako realidade batzuk, beste San Ferminetan indala beste oso festa gutxitan bezain besteko lanketa aldez aurretik erasoak saiesteko salatzeko espazioak emateko, eta Iruña seguruenik izatekotan erreferente izango dela alderdi hortatik, ez? Baina horri ez aio aipamenik iten, eta aldiz bakarrikan fokalizatze da edo eraikitze da horrelako espazio bat erasoa gertatzea ohikoa edo naturala dan toki bat bezala. Hau da funtsian informazioa bere testu ingurutik ateatzea, ez da, ez kontuan hartzea horrera egiten duten bestelako indarrak eta bakarrikan nabarmentzea guri interesatzen zaigun elementu bat. Interesatzen zaiguna edo harreta gehien amate diguna, ez? Ze kasu honez geroztikan ere gertatu izan da, nahi gertatu zaitez, liburu ateaz geroztik eta kazetariek deitu eta esatea, nahi dugu manaden fenomenoari buruzko reportaje bat idatzi. Eta niola ditu da, zer da manaden fenomenoa eta zer da hola zuaitzen espezie inbasora bat ez dela, ez? Bera bakarrikola ugaltzen den gauza bat, fenomeno natural bat izango balitz ez dela. Eta nik zaten zesan nahi ez horrekin, ugaritzen nahi diazkenen urtetan dani, irutz zaizu? Eta ez da izango gehiago kontatzen nahi zeatela. Eta horrelako zerrenda bat, ez? Bira, gertatu diazakit nun, udarantan ezakit ze, eta tal, eta gainain gazteak diatenik,
guazen gelditzea, ze behar badazua izan fokoa jartzen bakarrikan ja eraikita daukazun horrelako narratiba batean, ez? Eta zuk nahi ezu sortu kategoria bat dana manadak, nola baitez, eta horrekin dakar narratiba guzti bat, baina behar bada hori ez da realidadea, eta behar bada testu inguruko informazio pila bat alde batea guztien aizea zure narratiba hori mantentzea aldea, ez? Eta nahiko elkarrizketa frustrante bat izan kazetari batekin, bueltatze zalako etengabe gai hortara, ez? Eta galdetzen nion, eta zeiturri erabili behar dituzu reportajentarako, eta gazten psikologo bat, eta gazten kriminologo bat, erasotzaileen perfil bat iteko teni. Ez dago erasotzaileen perfil zehatzik. Azteko zure premisa zein da, eraso hau gertatu dialako, oain bat batian besteei bururatu zaiela, taldean erresago dominatu ditzaketela besteak. Ez dauka inolako zentzuik, esan nahi hori da gizarteak gizonei bizitza osoan esan diena, eta benetan taldetasunai buruz hitzeingo baldin badeu, guazen hitzeita eraso gehien daukaten konponente kolektiboaz, ez? Guazen hitzeita tabernetako pasilloaz, intimidazio egoeretaz, ingurunean konplizidadekin gertatze diana, eraso gehienek dakate konponente kolektibo bat, hain justura horregatik, erasotzaileko dakitelako taldean sendoagoak diala, gure bai, hori esan berra dago. Baina, behar jarraitzezun hor bere hortan, ez? Eta gaina zeukan idea oso garbi bat, erasotzaileak gazteak ziala, eta gaztedikin zerbait aski zeola, eta gaina pornak zeukala arrazoia. Eta orduan, oso zaila zan hortik ateatzea, eta momentu baten sugeritu nion esan nion igual, komen izaizu 70-80 urte inguruko emakume bat elkarrizketatzea, eta beak konta diezazula bere garaian nola izatezian bortxaketak, ez dut uste guain baino violentzia gutxiokin gertatze zianik, eta tipoak parra ditzezun nahi, ez nahiz brometan nahi, baina, eta hor galditu zen, 40 minutuko txapa basartu nion, eta erabilizun esaldi bat uste reportajean. Hori izugarrizko arrakasta dukizun. Eta, horrelako gauzak sarritan gertatze dira gure ofizioan, ez? Eta askotan datoz, ez kuestionatzetikan emandako egiturak eta emandako diskursoak. Zein da komunikabideen beste gaitza handi bat? Morboak ere klik asko emate ditula, eta ondorioz, hauek dia, ez dakit oso ondo ikuste den, baina dia YouTubeen egiten baldin bat horrelako bilaketa askar bat, Manada, Pamplona, horrelako zerbait. Manada, reportaje Pamplona, hori da. Den bilen, reportaje bila. Piskat elementu informatiboak ateatzeko. Eta gertu zitzaixiten, lehenbizikoak danak zian audioak, bideoak, deklarazioak, esan nahi dut, detaile oso handiko informazio batzuk, benetan ez ditugunak, botxaketa bat zer dan jakiteko eta nolakoa dan jakiteko eta batez ere posizio hartzeko, nik ez dut detaile jakin berrez. Nun gertatu den, ez nola izan den erasoa zehazki eta hoendik eta gutxio implikatutako, alegia, biktimak, ez hau garraiz ezkan, zeintzun, etzunin, hori dana, ez dugu jakin behar. Baina, lehenbizi iriste zaigun informazioa da errexene iriste zaiguna kasu askotan hori da. Zer gaio egite dute komunikabidek? Kasu hontan, epaiketa oso mediatikoa izan zen ez, eta hasieratik foko oso handia zegoenez kasu hortan, komunikabideak bihurtu zian epaiketa barruan, epaitegi barruan gertatzen zanan oso menpeko eta haren bozera maile ez, neurri handi baten. Problema zein zen, epaiketa ateak itxita intzan. Besteak beste biktiman intimidadea eta datuak besteko. Hau teorian neurri ona da, eta gehiago da kasu honetan existitze ziala bideo batzuk etzian akatea, hori zantza filtratu etzan gauza bakarra, ze gainerako guztia filtratu zen, ondorioz etzan bere intimidadeako eskubidean jondik inoa bete. Baina ukizun baita ere beste ondorio txar bat, eta zan kanpuan zeudenak ziala barrutik ateratzen zian bertsio interesatuen erabat menpekoak, ez? Etzekiten benetan zea izan gertatzen ondorioz, barrutik ateratzen zian bersio horiek baldintzatzen zituzten kanpoko interpretazio danak. Eta zeintzu zian barrutik ateratzen zian bersioak, neurri handi baten erasotzaileen abokatue interesatzen zitzaizkie denak, ez? Eta hori erabilizuten baitare kasi behaien defensako estrategia bezala, ez? Oso kontzienteki saiatu zian iritzi publikoa baldintzatzen. Karo, hori da alde batetik, eta gero bestetik, komunikabidei eskatzen zitzaien egunero informazio berri bat. Egunero bertzuten titular bat, baina egunero etzen informazio berririk. Ez zaudelako barruan. Orduan, horren ondorioz, edozer gauza bihurtu zen informazio. Abokatuen edozein adierazpen, eta momentu baten, erasotzaile buruzko edozein datu, detaile, eta behaien bizitza pertsonalai buruzko gauzak informatibotik ez digutenak azera aportatzen, ez?
Eta gaina, tensio narratibo hori mantentzeko, kasuk ezin dezu hasiratik esan, eraso izan da listoa jo, ez? Mantentzeko egunero horrelako tensio bat, eta jendeako hendikan irakurtzeko, interesaren mantentzeko, beharrezkoa zitzaien edo intzutena izan zen, ez da beharrezkoa, niretzako gehiegi esplotatu zen gaia, ez? Horrelako kuadrilateroaren narratiba bat edo mantentzea, ez? Ringarena, horrelako muturreko errelatibizazio bat. Nun, epaiketa representatzen zen nolabait interesen arteko gatazka bat bezala. A, B-ren kontra, eta ikusiko du bukaeran zenek irabazte duen, ez? Eta honek goia jozun, hau zakite Telecinco edo la Kate Espainolen bateko tertuliano batek momentu baten txio bat intzula horrelako inkesta formatuan esan ez, gaur hasiko da Iruñeko talde bortxaketaren epaiketa, ze uste dezute izan dela erasoa edo adostutako sexua. Osea, pixkat momentu baten galtze da testu inguru guztia, galtze dira gizarteko botere harremanen perspektiba guztia eta era bat deskontestualizatze da gertatu dana, ez? Eta muturra hauetara iritsi ginean kasu hontan. Horri lotuta ere, askotan ite dana da, esan deten detaile guzti horiek esplotatu, ez? Espazioarenak eta horrekin sustatze dute komunikabideek era askotan izu sexualaren narratiba deitze zaiona. Nerea Barjolak oso ondo teorizatuta daukana bere liburuan eta gomendatze dizuetena. Beak esplikatze du nola komunikabideek eraso baten berri ematerakoan erasoaren beraren momentua eta egoera reproduzituz eta detaile askorekin kontatuz, funtsian egiten dutena dela horrelako abisu bat ez dela igorri erasori sufritu dezaketen guztientzat, ez? Eta ondorioz da nolabait narratiba alekzionadore bat. Benetan emakume guztio hitz egiten digulako eta esaten digulako hau da gertatak izukena, eta azpitestua da hau ite baldin badezu, ez? Eta orduan, horren ondorioz denok dakigu nolakoa izan daiteken bortxaketa bat, ez? Eta irudi oso garbioa dako buruan, naiz eta gure burua behar bada ez da horrelako gara baten topatu inoiz, baina beldur horrekin hasi gea, ez? Eta beldur horrek baldintzatze du gure jokabidea ere, eta horregatik portatze gare batzutan modu batea, mugatze dugu gure burua beste momentu batzutan, nolabait izu sexual hori dalako gure hezkuntza horren parte, ez? Horregatik esaten da ere, violentzia eta bere mehatxua, elkarrekin dijoaztelako, dialazkenean emakumea kontrolatzeko tresna bat, ez? Emakumeak behien burua kontrolatzeko zuzenean, askotan mehatxu hori ez daolako esplizitukia oskatu beharrik ere. Lehen aipatu duen bezala, komunikabideek horreiak bete berbali dituzte, askotan prest daude barruko edozein bersio reproduzitzeko eta hotxa emateko, eta hau izan zen Diario de Notiziasek paiketan bukaeran ateazun, esango nuke gaina edizio berdinaren bi horri izan ziala, eta erasotzaileen bi abokaturen hitzak reproduzitze zituzten bere hortan batez ere titularrean kontesturi gabe, horri baten bat eta bestean bestea, eta bilak zetozen nolabait erasotzaileen egiak berformulatzea, eta biletan zan baten etzula adostasunik adierazi, eta ondorioz ulertze da beak ez zitula neurriak hartu eta behar bada ados egon zitekela, ez? Eta bigarrenak argumentatzezun, la víctima la animan a denunciar una violación, pero lo que quiere es que no se difundan los vídeos, ez? Berriro despetxoaren edo lotxaren edo damuaren narratiba hori, ez? Honek bere hortan emate du informazioa aseptikoa dela, baina bere testu ingururik gabe eta horrela, baina funtsian iten duna da erasotzaileen egiak janun baiten publikatuta daude, ez? Eta zuk ez baldin badezu kontestu egoki bat ematen, eta baina, gaur egon titularrak irakurtzeko denbora bakarri daukaunez, askotan hori da galdetzen zaigun ideia, ez? Honekin nolabait aktibatzen eizea diskurso horietako batzuk. Hau oso mekanismo arriskutsua da, ez? Gaina, hau da nolabait oso azkarri dazedian albiste mota bat, bere hortan adierazpenak hartu, adierazpenen bilduma batin, eta listo, ez? Eta askotan ez da zaio buelta bat ematen, bestera batea kontestualizatzeko, edo irakurketa pixka sakonago batiteko. Hori izate da bat, eta gero bestalde batetik nolabait ez diala bilatzen bestelako iturriak, ez? Oso gutxitan
ikusarazten dira eta bai, epaiketak irauntzun 10 egun horietan komunikabide batzuk ez zuten ez da behin jo mugimendu feministan gana edo talde feministen gana kontranarratibak azaleratzeko. Ondorioz, mundu guztiak ez daka diskurso publiko hortara edo esfera publiko hortara iristeko modu berdina edo tresna berdinak, ez? Eta orokorrean emakumeen agentzia, emakumeen ahotsak eta mugimendu feministanak izango liratekenak kasu honetan kontranarratiba eskainiko lizuketen bakarrenetakoak iruditzen zait, ikusezin edo gelditze dira, ez? Horre, gai honen inguruan asko teorizatu du Eulalia Lledo ikerlariak, eta beak horrelako aurkezpen batian edo jartzezun adibide bat, zeukana titularra, gaztelera zan, baina titularra zan, lo detienen por tratar de violar a una mujer sin conseguirlo. Eta horrezan titularra. Eta testua zan, saiatu zala, gutxi aurra bera, itzuli eta saiatu zan emakume bati eraso egiten, emakumea zaborrateatzea zijoala, baina etzun lortu eta Guardia Zibilak atxilotu intzun. Eta hola zan, labur bat zan. Eta irakurtze zenun da esate zenun, zeba etzun lortu. Zeintzan, erriz balatu azkenengo momentuan? Claro, etzun lortuko emakumea defendatu ingo zalako, ez? Baina inorra izaio bururatzen hori esplizitatzea, hortik antitulatzea edo hori adieraztea. Orduan, alde batetik ez da bakarrikan izu sexualaren narratiba hori eta diskurso hori, abisu hori etengabe reproduzitze dela, ez? Kontu zibili bortxatzaileak dabiltza hortik eroak dira, eraso ingo dizute, ezingo dizu zure burua defendatu, bestelare ikasita daukan guzti hori, da gainea, autodefensarako tresnak eta mekanismoak egunero erabiltzen ditugunak ez diala inondik inoa ikusarazten, ez? Eta horrekin, nolabait, oraindik eta gehiago areagotze da narratiba hori, ez? Babesgabetasunarena. Kasu hontan ere, lehen esan deunez, ez? Tensio narratibo hori mantentzea aldea, edozein datu bihurtu zen baliagarri, eta baita ere, erasotzaileak humanizatze zituzten diskursoak. Hau batez ere, oraindikan epaiketak irauntzun bitartean. Erasotzaileen karakterizazioakin gertatze da gauza bat, eta da orokorrean ohituta gaudela erasotzailea imaginatzea monstro bat bezala, guregandik oso urruti, oso aparte daun bat bezala, baina gero pixkate kableak gurutzatzen zaizkigu ikuste duenean erasotzaileak nahiko jende normala diala, ez? Normala, gizartean oso txertatuta daun jendea da neurrian. Eta kasu hontan, pixkat hori gertatu zen, ze, klaro, ikuste zen ditun, gaina behin irudiak oso hasieratik ikusi genitun, ondo jantzita zijoazten, San Ferminetako topatu dezakezun beste zein tipo bezala, eta horrek pixkate kablea gurutzatu zizkigun. Eta orduan, gainea, hoendikan mantentzeko tensio narratibo hori edo, behaien humanizazio bat, egontzan oso kontziente abokatuen partetik, eta horrek gero izlaukizun komunikabideetan, ez? Eta hor, gogoratuko zeate, abokatuak intzidula abokatutako batek horrelako adierazpen oso ezagun batez, esan ez erasotzaileak igual pixka tontuak ziala, baina orokorrean mutillo naziala, behin nahi tonamona zaintzi zituztelako, eta hola ez. Eta horre erreferentzia beti izango da ez, Maitena Monroik erantzuntzuna esatezun seme honak patriarkatuaren seme perfektuak zian ez. Problema zein da, gure gizartean erabat txertatutako pertsonak ziala ez, hain justure eraso hori entzutenak ordura arte gizarteak ulertarazi zielako, inguruneak ulertarazi zielako impunidadea zeukatela horiteko. Eta beste muturrean, egon danean, zigor bat egon danean, ez? Dia erasotzaileak errudun izendatu dituztenean, edo baitare kasu batzutan lehenago, ohikoena izate da erasotzaileak erabat demonizatzea, ez? Eta orduan, azpimarratzen dira nolabait behaien alderdi negatibo guztiak, guregandik urrunduko dituztenak, empatia zailduko dutenak, ez? Kasu honetan, ateazian horrelako artikulo batzuk, nola zian futbol ekipo bateko ultrak, eta bar. Goratuko zeate, beste kasu bate hontzala, Espainia hegoaldean korrika iteatea zen emakume baten inguruan, detaile pila batekin esplikatu zitzaigun hori, hilintzuten gero. Kasu hartan, erasotzailean inguruko erretratazioa izugarri demonizantea izan zen. Gaina zalako pertsona bat aldez aurretik antzeko delitu bat indazeukana, kartzelatik atea berria zen, eta nolabait eskaini zitzaigun horrelako monstro irreformable baten irudia, ez? Eta mekanismo hauek alde batetik funtzionatzen dute
autokuestionamentua saiesteko, alegia, ez da guretako bat, da sistemaren akatsa, konpondu ezin da horrelako pieza bat, eta ondorioz apartatu behar dugu eta listo, eta ja hortik aurrera sistemako oso ondo funtzionatze du, dela pixkat narratiba patriarkalaren oinarria dana. Baina beste alde batetikan ere, ni asko kezkatzen naute horrelako diskursoek ahalbidetzen dutelako manipulagarritasun bat punitibismoan ikuspegitik, ez? Eta ez zait kasualidade iruditzen horrelako kasu batzu dauzkanean aurrez aurre oso mediatikoak dianak, eta gaina bat datozenak, ez? Hori erreformatu ezin daitekeen erasotzaile monstruoaren irudiarekin, eta aldi horian sortzea tresna errepresiboagoak alternatiba bezala, ez? Eta kasu hontan bai, eta baino batez ere, beste esate dizueten beste hartan, pilpilan zebilen biziosoko espetxe zigorran inguruko eztabaida Madrilen, ez? Eta oso erresa da, nolabait aurkezte zaizunean horrelako arazo bat, gaina oso tripetara hitz egite dizute, pintatzen dizute indarkeria ulertu ezindan kaos bat bezala. Jatorri zehatzik ez daukana, eta batean horrela ero batzu kaletik, eta ez, eta aldi berian eskaintze dizute horri kontraiteko tresna, pasatzean askoz errepresiboagoa izatetik oso zaila da bilak ez elkartzea, esate dizute, klaro, azka horrelako erasotzaile erreforma ezin batzuk, eta haientzako sortu behar deu biziosoko espetxe zigorra. Horrek izugarrizko trampa daka, zegero badakigu, baina hemen inu baino beto dakigu kartzelak nola funtzionatzen duen, eta zen ebukatze duen benetan kartzelak, ez? Diala, pobreak, disidentzi politikoak, eta gutxora bera, ertera ordaindu ezin dezaketenak, ez? Orduan, uste feminismotik nahiko kontu zibili behar deula indarkeria matxistaren inguruko instrumentalizazio ahaleginekin. Badaudelako eta egongo dialako, gainera dalako gai bat sozialki eta behintzat azalean konsensu oso handia sortze duna. Are gehiago, aigeanian horrelako oso urruneko kasuei buruz, ez? Oso erresa da kale ateatzea protesta egitea, erasotzaileak dianean kanpokoak zentzu guztitan, ez? Ez fisikoki bakarri, baizik eta gugandik bestelakoak, ez? Besteak dianean erasotzaileak, eta ia gaina baietaz horrelako irudi demonizatu badakaunean, orduan oso erresa ateatzea protestara, eta izugarrizko zigorrak eskatzea baita ere, ez? Baina gauza asko aldatze da, benetan gure eguneroko ingurunean gertatze dian erasoi buruzaianean, ez? Eta orduan askoz gehiago jeistegea realidaderak eta konturatzea benetan gai hauek lantzeko eta hauei buruz hitz egiteko gauza askoz konplejoagoa dela, ez? Orduan, pixkatatean naiz komunikabideen esparrutik, baina oso garrantzitsua iruditzen zait, komunikabidek ere eragina handia izan dezaketelako, ez? Indarkeriai buruzko diskurtso horiek sustatzerakoan, eta besteak beste baita ere, bengantza gose bat piztu dezaketelako, ez? Eta kasu hauetan ikusten neurri baten hori gertatu zala. Eta iritsi izan momentu bat, izugarrizko manifestazio masiboa genezkan, baina horko aldarrikapenak oso askotarikoak edo zian, ez? Modu oso positibo baten esateko, baina alde batetik antzion kritika feminista bat, esan ez, guazen begirada jartzea indarkeria orokorretan, guazen kritikatzea justizia feminista bere prozeduretan, legeek nola dauden idatzita, eta baina justiziaren perspektiba galdu gabe, ez? Eta guazen justiziai beste buelta bat ematea, pentsatuaz, behar bada justizia zala bakarrik epaite egiten iten eta zigorraren bidez, baizik eta askoz gehiago gizartearen implikazioa implikatu dezakela, erreparaziotik ere askoz gehiago izan dezakela, babesetik, eta bar. Eta gero zen euskan beste batzuk, zuzenean ja, biziosoko espetxe zigorrak, eta horrelako bizitzan oso kontradijoa zen neurri batzuk eskatzen, ez? Eta alderdi horretatik esatet kontu zibilerko nukela ere manipulazioa alegin horiekin. Tripetara hitz egite digutenean beti manipulagarriagoak. Orduan, bestela ere gai hauek kontraesan handia sortze diguten ez burua da tripan artean, uste dut oraindik eta garrantzitsuagoa bihurtze dela gaina testu inguru hortan nolabait egitura feminista baten beharra, ez? Nolabait irakurketak ite ditugunean aldez aurretik eztabaidatuak izan daitezela, hausnartuak izan daitezela, eta azken aldian oso joera handia dagoen, ez? Horrelako ekitaldi masibotan parte hartzea zuzenean sofatik kalera, uste dut oraindik eta beharrezkoago bihurtze dela egituratutako mugimendu feminista baten beharra. Orduan, komunikabideetara bueltatuta, komunikabideetan modu zabalean, ez? Baina sortzen ditugun mezu zehatzetara bueltatuta,
proposamen batzuk, ikusitakoa ikusita gero. Testu ingurua, beti da izugarri garrantzitsua. Alegia da, zein irakurketa egite deunean, beti abiatzen gara botere harremanei buruzko irakurketa batetik. Indarkeria ez da ez pasioaren ondorio, ez momentuko suerte txarra, ez horrelako eufemismo edo falazia bat. Violentzia matxista da patriarkatuaren ezinbesteko tresna, botere harreman horiek mantentzeko balio du. Rita Segato, antropologo argentinarra esango nuke dela, beak esate du indarkeria dela hizkuntza bat, gutako bakoitzak esate diguna ordenamentu sozialean zein dan gure tokia, ez? Eta horrela ulertu beharko genuke. Eta ulertu noski, violentziaren izaera poliederriko hori, ez gai bakarrikan inoiz leku zehatz baten gertatzen den eraso zehatz bati buruz, baizik eta arekin batera datoz ura justifikatzen duten diskurso eta ideario eta imaginario guzti horiek, ez? Noietaz oso kontziente izan, hoien bidez ere reproduzitzen eta naturalizatzen daulako indarkeria. Edo zein kasutan erasoai buruz ari geanean ez jarri fokoa biktimarengan, ez da datu erabilgarri bat, indarkeriaren natura ulertzeko eta aurrean posizio politiko bat hartzeko, eta parte seguruenik erasoa sufritu du nahi, kalte gehiago egiten nahi gatzaio laguntzen baino, ez? Orduan ez argitaratu beharrez deun daturik, ez jarri fokoa bere jokabidean, ze horrek eraman dezake oso errex horrelako kulpabilizazio batea. Era berean, ez eskaini gertaera naturalizatzen edo esplikatzen duten horrelako logika antzeko daturik, ez? Alegia, ez bilatu arrazoiak zirkunstantzia partikularretan. Kontuz, esan duen bezala, erasotzaileei buruzko irudi demonizatuekin, muturrekoekin, askotan eraman dezaketelako horrelako desidentifikazio batea eta ondorio ardura gabekeria bateara. Beti mugimendu feministarekin konsultatu, zerbaitengatikan daramatzate urteak eta hamarkadak gai honi bueltaka, eta seguruenik izango dira gai honi buruz topatuko duen ikuspegi kritikoenetako bat, ez? Eta esan duen bezala, baita ere, ez bakarrikan sustatu izu sexualaren diskurso hori, ez? Kontuz erasoa gertatzen dira eta gertatuko zaizu eta ezingo ez bezaren kontraiteko, baizik eta bisibilizatu eta baloratu emakumeek egunerokotasunean behaien burua defendatzeko erabiltzen dituzten tresna eta mekanismo horiek denak. Eta justu 10 erdiak dira, bukatzeko pixkate sakondu nahi baldin baduzue, jarri zuet horrelako bibliografiatxo bat. Lehenbizikoa da hitzaldian zeharrera aipatu dudan Nerea Barjolaren Microfísica sexista del poder, zoragarria, bere tesian oinarrituta, baina bersio divulgatiboa oso errex irakurtzen dena. Hurrengo biak dira pixkate diskursoa edo hizkuntza ere botere bezala nola ulertu daiteken esplikatzen duten lan teorikoagoak. Laugarrena ere oso gomendagarria, Dolores Julianoren Tomar la palabra, mujer, discursos y silencios. Eta bosgarrena izango litzateko horrelako pixkate gida eskuliburu moduko bat. Eta azkenengo Rita Segato ere momentu baten aipatu dizuet, pixkate violentziaren inguruan eta violentziaren eta hizkuntzaren inguruko harremanari buruz hitz egiten duen antropologa ere oso interesante bat. Galdera da, ea euskal prentzan aldirik aurkitu duzun, edo ez duzun bilatu, edo pentsatu diatu euskera zalakorik ez dela agitaratzen. Ez, euskaraz ere adibide negatibo mordua, ez dakit esaten euskarazko kazetarien prestakuntza feminista zabalagoa dan edo ez dan hori ez dakit esaten. Libururako ez nintzen jarri euskarazko prentsa aztertzen hartu nitulako erreferentzitzat Nafarroako egunkari nagusiak, eta zian bereziki bi, ez Diario de Navarra eta Diario de Noticias, de Navarra. Orduan pixkat horregatik handia da, ezkaten adibideak pixkat hortikan ekarri ditudanez, nagusiki gaztelerazkoak dira. Baina ez, seguruenik, esan nahi, ezuk jarrera kritikoa hartze ez dezun momentuan bolkatze dituzu ere, ez, aurre iritzi horiek. Nik pixkat berriako esperientzitik hitz egin dezaket, eta egia da, berrian gai hau bihurtu dala azkenengo urtetan esango nuke gure identitatearen zutabeetako bat, eta
eta nahiko zorrotz zaintze ditugu pixka generoarekin lotutako albisteak, idazteko moduak eta horrela. Eta horrain bat kontrol pasatze dira, eta uste dut zuk albiste bat entregatze zunean, hainbat pertsonak irakurtze dute, eta hor esango nuke ia fase askotan dagoela gutxienez norbait begirada nahiko feminista zorrotza daukana, eta zerbait benetan atentzioa daitzeko moduko ateatze denean frenatuko zaituna. Hori esan da, arrentaratu izan ditugu era gauza batzuk ena ona bat ere arro eta kolektiboki ze pentsatu emate dutenak, ez. Baina du digabe aztertzekoa dela eta gaina oso ondo legoke norbaitek hartuko balitu, ez. Egia da euskerazko prentsan mundu azkenean ez dela horren zabala ere, orduan daukazun korpusa aztertzeko, alegia piezak eta benetan ez dira inbeste askoz aukera zabalago daukazu gazteleraz publikatu dian gauzen artetik. Baina, hor daude astekarietako piezak ere, hor dago berria, eta hor daude ETB taldeko albisteak ere, adibidez, ez? Asko interneten idatziz argitaratzen dianak, edo bestela ikusentzunezkoen analisiak eta indaitezke. Osa, nik uste dut, esan ditugun gauza hauek, azkenean pixkat hizkuntza guztietarako balio dutela, ez? Batez ere aiganean albistak enfokatzeko modua buruz, edo nola reproduzitzen ditugun eta bolkatzen ditugun gure iruditerio horiek, ez? Iruditerio horiek ez dira hizkuntzan araberakoak, nola baite, erabiltzen ditugun metaforak baita ere, ez? Adibidez, lehen ez dut aipatu, baina nik manada hitza adibidez ez dut erabiltzen. Ez euskeraz eta ez gazteleraz, eta berrian nahiko hasieratik anuko ingenion manada edo bere sinonimoak edo itzulpenak erabiltzeari, ez? Animalia saldo, adorlako gauzak. Irutze zaitelako dala metafora bat naturalizatzen duna injusture indarkeria, ez? Konparatze baldin baditugu erasotzaile talde bat, hori da, momentu hortan, bere boterea eta bere dominazio egoera baliatu duen gizon talde bat, beste pertsona bat dominatzeko eta ari erasoiteko, ez? Hori da gertatu zana. Hori definitzeko erabiltze baldin badago metafora bat, konparatze baldin baditugu animali talde batekin, ez geha bakarrikan horrelako rekurso estilistiko bat erabiltzen. Aige aktibatzen baita ere, gure artean flotatzen dabiltzan esanai hoietako asko, ez? Eta berraktibatzen dugu iruditeri bat edo imaginario bat, zerikusia daukana adibidez gizonen portaera sexualakin lotutako topikoekin, esaten dutena, horrelako instinto sexuala daukatela, ez? Behin zerbaitetan hasita, ezin dutela baien burua kontrolatu eta baita ere izu sexualaren narratiba ere areagotzen du, ez? Animalia taldeak eta manadak datoz zuri erasoitea, eta nolabait ez da inolako kargari gabeko hitz bat edo metafora bat, ez? Baizik eta aktibatzen du kulturala den gauza bat, eta ondorioz eskaintze du horrelako azalpen naturalizatzaile bat. Funtsean esaten nahi zaizun odalako, baldin badakizu gizonako ladiala, zuri dagokizu ere hori saiestea, zertarako hasten zea zerbaitetan. Eta uste dut horrelako gauzak kazetari denok, eta ez bakarrikan kazetariak, ez? Mezuak orokorrean sortze ditugun edozein pertsonak kontuan hartzekoak diala. Baina, eskertze dizut galdera, esan horre, begirada zorrotza. Zegon, ez ditut ekarri euskerazko adibideak, ez du esan nahi euskerazko prentxan ez daudenik. Askotan entzuten dugu, igual horrelako albisteekin, behin eta berriz horren inguruan hitz egitearekin, eta igual propaganda egiten ari dela, horrek bultzatzen duela errepikatzearena, hori entzuten da, ni ez dut esaten ados nagoenik, edo zure iritzia zein den jakin nahiko nuke horren inguruan. Egiten du efektu hori, propagandistikoa eta jokaera da beste konpartamentu hori edo jokaera hori errepikatzearena? Propaganda esatezunean horrelako dei efektu bati buruz edo izea, ez? Nik ez dut uste horrelako dei efektu bat existitzen danik, ez? Hori zan pixkat, lehen aipatu duten kazetari hori, ez? Adibide hortan, arek ere pixkat horre itiraka edo eraikizun bere reportajea, ez? Hitz egiten zunean manaden efektu fenomenoaren zabaltzeari buruz, eta benetan ez dut pentsatzen taldeko eraso bat gehiago ikusteagatik bapatean jendeai bururatze zaionik hori indezakela, ez?
Eta ez da ere, ez da uste impunitate sentsazioa ere horregatik handitze danik, ze gero ikuste dugu zigortze diala ere, ez, horrelako delituak. Nik uste benetan dela, ea begirada publikoa zenbateraino dagoen jarrita eraso mota baten edo bestean, ez? Eta violentzia matxistaren historian beti ikusi dugu nola eraso mota jakin batzuk induten transizio hori, ez? Esparru pribatutik publikoa. Garai baten etxeko edo bikote arteko indarkeria ere zan jotzen benetan indarkeria matxistatzat, ez? Osea, zan etxeko arazo bat eta listo, eta behien artekoa. Eta hori kontzienteki eztabaida publikoan ondorioz aldarrikatuz, eta gero ja momentu baten genero indarkerian legeakin eta horrelako gauzek laguntze dute hori eztabaida publikora ateratzen eta arazo sozial bezala ikusarazten. Eta baina ikusarazte deunean ikuste eta asko zerrexagoa dela ere horren inguruko diskursoak, pieza, albiste mediatikoak eta horrelako gauzak sortzea, ez? Literatura baita ere askoz gehiago sortzen da. Oantxe bertan esango nuke fokoa dagola asko justu horrelako eraso motetan, ez? Eta nolabait sortu da diskurso publikoan kategoria bat dela manadak, ez? Eta ondorioz askoz errexeago bistaratzen ditugula. Esan bezala nik ez dut uste danik horrelako inspirazio bat, eraso batek beste eraso bat inspiratze dunik. Hori nahi dunak edo ezakit nola esan horrelako egoera bat desiragarri zaionak bauzka bere moduak, ez? Zer esan behar nuen? Baina, prinsipioz, hori entzuten da, horregatik aldetu Bai. Agozantua jartzeko, ni pentsatzen du beti direla horrelako atakeak, baina orain gehiago entzuten ditugu edo palestan daude, ez da gittaturik ezagutzen dituz horren inguruan, nik ez dut. Kontua da, tesi hori mantentze dutenek, indartze dutela injustu ere horrelako ustezko datu zerrenda batekin, ez? Eta kazetariak ere momentu baten esatezian, baina nola ez diala gaioan, beira, eta zizitzaiten zerrendatzen, ez? Manresan ezakizten bat, ezakit nuen hainbeste, eta datuak ere tramposoak dira, ze datuak bildu ditzakezu edo ez. Erasoen datu ofizialek zer esaten digute gertatzen dian erasoen inguruan. Zati oso txiki bat erakusten dizkigute benetan, ez? Eta hori, Iruñeko kasura etorrita adibidez, 2016an gertatzea horrelako zerbait, eta horrelako erantzuna handi bat sortzea, ez da kasualidadea egondanean horrelako propio pentsatutako politika bat datu gehiago biltzeko, ez? Zuk ez baldin badituzu, kasu honetan igual ja instituzioen partetik, baina baita ere eragile sozialen partetik baita ere, ez? Aukera gehiago emate baldin badituzu, eraso mota desberdin gehiagoren berri jasotzeko, alegia gehiago salatzeko, daukazun irudia gehiago hurbilduko da errealitatera. Alegia, gaur egun toki gehienetan, ez baldin baduzu bestelako puntu morerik edo horrelako ezer eskaintzen, salaketa jartzeko modu ohikoenak dira edo poliziarengana jotzea edo epaitegitara. Jende gehienak, hasteko ez du bide hori hartzen, oso deserosoa dalako, oso intimidatzailea dalako, zeuk ere igual ez diozulako nahiko garrantzia aitortzen, edo badakizulako eraso mota batzuk besterik gabe ez daukatela rekorrido judiziala iteko ainako pixurik, ez? Ahozko eraso batengatik, irain batengatikan, etza iritsiko oso urrutira, naiz eta eraso bat izan dan, eta naiz eta oso intimidatuta sentitu zean, ez? Orduan, hori bakarrekan kontabilizatze baldin badituzu, galdituko zaizu, irudi osoan, zati txiki bat, nola baitez, registratuta bezala, eta hori ikusaraziko dezu. Aldi, sortze baldin badituzu bestelako kanalak, bestelako erasoen berri ere jasotzeko, pixka gehi horbilduko zea, baina ez dugu inoiz ahaztu behar, nolabait, eremu publikora ateatzen dian erasoen registro horiek, diala realidadearen zati txiki bat, eta realidade askoz konplejoagoa dela beti, eraso mota askoz desberdinagoak existitze diala, eta gehienak ez diala inoiz ateatzen eremu publikora. Are gehiago, eraso gehienak eremu pribatuan gertatze dira, eta hori da diskurso hauetan dakaun arazo handitako bat, ez? Hitz egiten degula gaina hori. Erasoi buruz, espazio publikoan gertatze denak, eta horrek elikatze du aldi berean, izuaren narratiba hori esate duna, erasotzailea dela, ertzean itxoite dizun figura ilun hori, aurpegiri gabekoa, eta momentu baten gaina botako zaizuna, eta zingo ezuna ezarrin, eta realidadea da horrelako erasoak benetan diala gutxiengoa, baina gutxiengoa absolutua, eta eraso gehienak
gertatze diala eremu pribatuan. Baina inork ez zaitu prestatzen esateko edozein eraso sufritu dezakezula lagunekin zabiltzanean, parrandan, gertatu bat zaizula bikotean, hortako ez gaude prestatuta, ez? Eta diskurso horiek ez dute horrelako relevantzi publikorik hartzen. Eta niretzako hor dago arazoaren klabetako bat, ez? Aigala asko dimensionatzen realitatean behar bada beste dimensio badaukan gauza bat, ez? Edo gauza mota jakin bat. Kontuan izan da, dana lotuta dola, eta esan duen bezala, ez, botere harreman berdinen ondorio eta espresioa diala. Ezakit erantzun dizuten galdera, ez, bai. Nire ez da galdera, baina bere galdera egin duenean, nahi burura etorri zait, eta horregatik nahi konpartitu edo, adibidez, badautela besteen bakai, adibidez, suizidioa. Eta galdera horien zidudanean, burura pla etorri zait. Eta niretzat gauza ez da gai batela zitzegin edo ez zitzegin. Gauza da jakin noiz, nola, zertako, zergaitik. Eta hor uste gaur egin duzun erakusketa hortan gaztaz kazetario dezuen ardura, bai aukera eta bai ardura bandiak zidan, aldo batetik. Eta gero beste bat beti egungo da, nire iritzia palean, egiten denaren ondorio guztiak ezin diala kontrolatu. Eta zertarako erabiliko den ematen dezuten informazioak kazetaren aldetik, edo batzutan beste profesionaletik hor egongo dela. Baina hori etorri zaitan egin konpartitu pixka bat. Bai, egia da, suizidioen inguruan egon da urte batzutan, baina igual pixka gutxio, baina horrelako idatzi gabeko akordio bat, ez, pixkate mundu komunikatiboan ez hitzeiteko justure sinistezalako horrelako dei efektu batean, ez. Ados nago esate dezunakin, niretzako dena da testu ingurua, eta ez da hitzein edo ez, baizik eta nola hitzein gauzen inguruan. Eta alderdi hortatikan, gure ardura seguruenik da testu inguru hori egoki ezagutzea eta emate duen informazio egoki kokatzea. Nik kasu hontan ikusi nituen adibide batzuk, niretzako mugaetiko guztia gainditu zituztenak, ez gezurrazialako, ze okerrenak horrelako datuak publikatu zituzten kazetariek behaien defensan esango zuten, baina datu hau edanak egia zian, ez? Argitaratuko ditugu, ez dakit, biktimaren deklarazio polizialaren filtrazioak adibidez, eta venga, dena publikatu, datu guztiak. WhatsAppeko mezuak, esan nahi, benetan iritsi ginen, detaile maila bat jakitea, ez genuna behar, eta publiko bezala ez zigun inondik inoa laguntzen posizio bat hartzerakoan, baizik eta alderantziz, ez? Morbo hori sustatzezan, begirada aldentzezan, eta momentu baten denok aigenean biktima horrek Instagramera iotako argazkile buruz hitz egiten, esan maila hortaraino. Eta zuk seguruenik, kazetari hori aurpegiratze diozunean, edo kontuak eskatze dizkiozunean horregatik, azkenean praktika negatibo badalako, esango dizu, baina nik ez dut gezurrik esan, informazioa da, eta jendeak eskubidea dauka informazioa jakiteko. Eta niretzako horre etikak eskatze du igual baita ere horrelako gutxieneko akordio bat, ez? Acuerdo de mínimos, edo horrelako zerbait esate duna, benetan informazio mota dena da kalidadezko informazioa, eta denak balio digu bere testu ingurua egoki ulertzeko, edo batzutan lortze dugu makarra da testu ingurutik atea eta begira da distorsionatzea. Ze kasu hortan informazio hori ez da baliozkoa, behar bada ez da gezurra izango, baina ez da kalidadezkoa ez da ere, ez? Eta orduan nolabait praktika txar baten sartzen egia. Nik uste dut momentun baten prentxak jun behar dula bide hortara, ez? Prentxan existitze dia idatze gabeko araupila bat, orokorrean komunidadeak betetze ditunak. Baina violentzia matxistan inguruan oendikan ez dira existitzen. Eta uste dut epeluza behira pixkate hortikan jun beharko genukela. Baina, klaro, horrek eskatze du ere pixkat genero gaietan eta feminismotan hobeto formatutako kazetariak orokorrean, ez? Eta alderdi hortatik oso hasieran gaudela esango nuke. Esan egin nuen baita ere, emakume hori jartze zaigun edo gizartean dagoen biktima narratiba ere, gure imaginarioan, gure mundu simbolikoan, hori ere oso erratuta dagoela, narratiba konkretu bat dago. Hau da, biktima ez da edozein biktima izan behar. Narratiba dagoen da, debila, ez dakizer, bakizer. Eta, karo, oantxe egin nintzen pentsatzen, ze, karo,
adibidez, Iruñako gertakari hortan. Aterazian informazioak, ziren, etzala, biktima, festa eta ateratzen dana hori gertatuta gero, hori ez da biktima. Hau da, automatikoki izaten da, ez. Ojo, txikas. Biktima izan behatzate, debila, jatarrastak agonian duzu, eta bar. Eta, karo, jarri naiz pentsatzen, horren atzian ere bat dagoela, maja, horrein jartu den. Nola esaten badezu, zer gertatzen zaizu, biktima horrelakoa jarriko zaitu gizarteak. Eta beste dana esate zaigu, betxu, gizartea pentsatuko du, debila zehara, eta bar, etzazu dikarazioak egin, edo etzazu, hori ez, ez zaitateatzen, ez? Orduan isildu. Ez da txorrakeria hori ere, ez da txorrakeria. Zer beste dona egin bateiku mezu hori. Eta gaina, biktima iruiteri horretan, narratiba horretan, ateratzen dana, gainetikan, Jesus Kristona gotatzen zaio. Eta puntualizatu nahi duke baita ere, esaten dainean manada eta beste gauz nindana, gezur baten, falazia baten oinarrituta dagoa, nire ustez. Jaiotzenean unetik beste batek hartatzen gaitu, zuerte pixkatu balima dago. Eta horrek hizkuntza sartzen du, kultura. Hizkuntza da kulturaren oinarritakoa. Hori gertatzen den unean, animalia izaten usten diogu. Ja ez da animaliak. Eta horrek ez daka atzera bueltarik. Ezin du esan, oain animalia naiz, oain ez. Ez. Eta, karo, horren atzian erustez baitare dago, animali batei, beste batei o pertsona batei, hortzaka botate egiten badio, ez diogu esplikazioa eskatzen. Zergatik egin diozu, ze justifikazio dakazu, zaigu horretzen, ez? Eta, karo, manada hitza atzian ere hori badago. Karo, horren hitza atzian dago, eske gure mutilabek ez dute kontrolatzen bere desioak eta bere sexualitatea, eta hori erantzukizuna gelditzen da agoratuta, edo justifikat egiten da. Eta hori ere, kriston violentzia da, nire ustez. Bai, erabat ados, horrek nolabait... Ez tala, gainek izurra da. Bai, baina funtzionatze du nolabait, benetan erabat soziala dan gauza bat naturalizatzeko. Eta biktimarena esan dezuna, hori da gai bat, gaina askotan ateatzen dana gai honi lotutako hitzalditan eta ez, askotan planteatzen da galdera. Biktima deitu beharko genioke gure buruari, ez? Badagolako horrelako beldur bat edo errezelo bat edo nik uste da torna injustura ezuk esan dezun bezala biktima hitza dauzkan konotaziotatik, ez? Biktima sinisgarri bat izateko gertatu zaizun horrek baldintzatu behar du zure bizitza eta begirada publikoak oraindik horrela epaitze du jendea, ez? Eta gero da ere seinalizatua izatean beldur bat. Neurri baten pentsatze deulako, biktimak dira hoiek, nahi ez gertatuko, ez? Eta hoiek ere azkenean dena dira ikasita dauzkaun topiko batzuk, ez dianak fundamentatzen ezertan, zer neurri baten denok izan gara batea edo beste matxismoaren biktima, ez? Modu esplizitu edo implizituagoan. Eta nik aldera hori planteatu nion Maitena Monroiri baitare elkarrizketetako, eta beak oso modu garbien esatezun bai, biktima identitateaz berjabetu behar geha. Ze zu espaldi mazea biktima, ez pasaizu ezer gertatu, ze aldarrikatu behar dezu, ze justizia izea aldarrikatzen. Sanaiet, orduan, existitze da, tensio hori nik uste zer ikusi daukala injusture hitzak daukan konotazio horrengatik, ez? Eta aktibatze dalako, zuk esan duzun iruditeri guzti hori. Baina behar bada, horrere lanketa bat egon berko luke, eta nolabait biktima terminoaz modu ahalduntzailea baten edo berjabetu, ez? Igual ja, ez daigu ordua bukatzen. Baina, urrengo izlariari, eskerrik asko Samara. Zuei.